Euskaraldiak aurtengo edizioan pausu berriak emango ditu hizkuntza ohituren aldaketa. Norbanakoak ez ezik, entitateek ere neurriak hartuko dituzte. Edozein entitateek, hau da, lantegi, denda, elkarte, kiroltalde, taberna, ikastetxe edo instituziok, gizakion arteko harremanak saretzen ditu, eta oso garrantzitsua da hauetan ahobizi eta belarri prestei euskeraz aritzeko erraztasunak eta babesa ematea. Aramaioko entitate asko dagoeneko izena emateko prest agertu dira. Guk ere, gure aitza-amek erakutsi ziguten bezala, gure aitza-amei aurrekoek erakutsi zieten bezala, aurrekoi euren aitza-amek eta abar erakutsi bezala, guk ere euskara transmititu nahi dugu eta saiatzen gara. Horregatik, Alaiak jubilatu elkarteak parte hartuko du euskaraldian. Pargorria besoatzak be euskaraldiakin bat itzen da. Guretzako oso garrantzitsua delako euskarak gure talde barruan, eta hizkuntza ezberdinetan abestu arren, beti ahalegintzen gare euskara emuten bere tarte lotxuko berezisa gure ikuskizunetan. Eta nik uste dut hori dela gure nortasunaren parte handi bat, ez? Euskal kultura eta euskararekin daukagun erlazio hori. Nire ustez oso garrantzitsu da euskaraldia moduko ekimen bat, nahiz eta gu Aramaixon bizi eta Aramaixon hein handi baten gure hizkuntza hau presente daukagun arren, beste zonalde batzutara begire gure hizkuntzik ikusgarritasun hartzen da olako ekimenekin, eta espero da egun aurtengoen be, danon artien bultzada garrantzitsu bat emutie, eta bai herri mailan eta baitxe herritxik kanpo be, euki daie oi hartzun euskaraldisek eta dana alik eta onduen urten daixen animoa nahi. Momentu honenetan eta txarrenetan, guk euskaraldiaz bat egiten dugu. Aramaixoko San Martin eskolan euskaraldiarekin bat egiten dugu. Euskara bakarra eta aintzinakoa delako. Sustraiak indartu eta etorkizuna ereki nahi dugulako. Guraso elkarteko ope parte hartuko 2008ko euskaraldixen, ikitze jako sektore importanti garela, herri bizi bat martxan jarteko eta urrengo belaunaldiz eta transmisio lan egiteko. Eta saiatuko ga gure lan hori arduraz egiten. Larritu eta biok euskaraldiarekin bat egiten dugu. Guretzat funtsezkoa da musika euskaraz irakastea eta kultura euskaraz bultzatzea. Horregatik, euskarazko hezkuntza musikala bultzatzen dugu, eta euskarari dagokion konpromisua hartzen dugu. Gu ere euskaraldiarekin. Entitateek ariguneak aktibatuko dituzte. Ariguneak euskeraz lasai aritzeko guneak dira. Aramaioko entitate desberdinek beraz, ariguneak identifikatu, aktibatu eta babestuko dituzte. Hau bizi eta belarri prest gisa, euskaraz lasaitasunez aritu gaitezen. Gu euskaraldiarekin bat egiten dugu. Herrixan da, eskolan euskeraz. Txirritolak Aramaixoko euskaralkartiak, zela ez, euskaraldiakin bat ingo da. Zube parte hartu, izan parte.